guztiz larria da. Ezin larriagoa esango nuke. Eta gehiago, Partido Popularreko gobernuak garai berriak onartu dituenean, eta behin betiko jarduera armatua utzi duenean, eta beraz, Gobernu Popularari exigitzen diogu, desaktiba ditzala, bere epaitegi esekzionalak. Desaktiba ditzala, bere makinaria juridiko errepresibo guztiak, zainak azken urte hauetan, milaka eta milaka, herritar euskaldun kriminalizatzeko erabili dituen. Eta zeina, erabiltzeko asmoa duen, hemendik aurrera, oraindik ere, ehundaka herritar euskaldunen aurka. Azkenean, oinarrizko eskubietaz ari gara, eta eskatzen diogu, exigitzen diogu PP-ko gobernuari, lehenik eta behin, errespeta araz ditzala, berma ditzala, eskubide zibil eta politiko guztiak. Azken finean, egiten ari direna gaurkoan hemen, hain justu, atxilotu, kriminalizatu edo inputatzea da, 109 urteko kondena bat, zeinei eta aukera elektoral soila eskaini nahi duten pertsona batzuei. Horretaz bakarrik ari gara, hauteskunde batzuetara begira, aukera elektoral bat eskaintzen ari diren pertsona batzuk kriminalizatzeko alegina. Eta beraz, ameur horregatik dago hemen gaur, helarazteko gure beroa eta gure babesa, justu D3M-ko eta askatasunako 13 kideei, zeinak kriminalizatuak izaten ari diren, frankismoaren oinordekoa diren, esertzio tribunal honen bidez, justu, eta jarduera politiko utxagatik. Eta beraz, exigitzen dugu, epaiketa bertan bera uz dezaten, eta eskatu noski, Alderdi Popularreko gobernuari, begira dezala ausardiaz aurreruntz begira dezala, eta benetako gatazka politiko honi irtenbidea emateko urratsak eman ditzala.